Nola berpizten da iraultza grina? Nola berpizten da errepresioak eta axolagabekeriak ahulduta hiltzen utzi nahi zuten antolakunde bat? Bueno, nik uste dut iritsi zela momentu bat, ezker abertzalea bera konturatu zela, desagertzea zegoela uste zuen ia hori, pixkanaka indartzen ari zela. Nola pentsatzen du belaunaldi batek eztabaidak mugatu nahi zaizkionean? Aste batzuta buelta batzuk eman da, herrin ja abianeko txostenai kontra bozkatu nion, ezta? Eta indarra hartu ahala, gazteria iraultzaile berriak ofizialismoaren kontrolpetik ihes egin ahala, mugatzeko saiakerak etengabe. Gu iako postutik kentzeko maniobra egingo zituen, eta argi biltzeko. Eta azken saiakera batzuetan, zuzenean interbenitu eta kolpetik gainetik kendu nahia. Plizituki hitz egiten zen, ernaiko militanteek nola interbenitu behar zuten iako markotan. Agente hauek egin zuten izan zelako, iaren aktibitate politikoa zapuztu modu konstiente eta aktiboan. Baina amore emateko prest ez zegoen belaunaldi berri oso bat ere bai. Gure antolakundea defendatu egin genuen orduan, ez? Ia defendatu genuen. Hau, ikasle antolakunde baten historia da, eta borroka iraultzailearen berpizkundearena. Bizirik iritsi dena, militante belaunaldi batek defendatu zuelako. Borrokak iraungo bazuen. Baina nik uste dezula espero ikasle antolakundea garai hortan erakutsizun determinazioa eta erakutsizun borondatea hartutako bideakin aurrea jarraitzeko. Ezen izan ikasantolakundearen kongresu soil bat, baizik eta ikasantolakundetik harago, garrantzia politiko izugarria zuen kongresu bat. Borrokak iraundezan, ikasle antolakunde baten historia. Bigarren kapituloa, gainetik kendu nahi zuten haustura. Eta 2008, mundu osoan hitz bat eta bakarrak egiten du oihartzun. Krisia. Ander Goiatxe, EHKS-eko bozeramailea eta ikasle abertzaleakeko militante ohia. Azken hamarkadetako ziklo politikoari hasiera eman zion 2008ko krisi komertzial kapitalistak. Habíamos vivido una situación semejante. Within our mandate, the ECB is ready to do whatever it takes to preserve the euro. Alde batetik, krisiaren ondorioz, ongizate estatua kolokan jarri eta austeritate politika nabarmenak abiatu ziren, murrizketa gertatu ziren oinarrizko zerbitzuetan, egunerokoan, langileriak ere bere egoera ekonomikoa nabarmen okertuta ikusi zuen, problemak edo gatazkak sortzen hasi ziren ere. Manes Gurrutxaga, EHKS-eko militantea eta ikasle abertzaleakeko militante ohia. Gure belaunaldia militatzen hasi zan testu inguru orokorrai dagokionez edo, bi kontu aipatuko nituzke. Alde batetikan, zala garai bat nola 2008 eztandaintzun krisian lehenengo adirazpenak edo oso modu nabarmenen ikustarazten hasi zian, bai etorkizun beltz bati edo ordu arte bezain argi bati edo seguru bat ez geneukala ikustezan, gazterian partetikan, eta baita ere kale mailan etxegabetzek, lehenengo protestak, legitimitate falta nabarmena Espainiar estatuana, eta zeo mobilizazio ziklo baten irikiera oso nabarmena izaten izan. Langileriaren baitan izugarrizko erantzuna, artikulatzea eragin zuen, nik uste guztiok ditugula gogoan, krisiaren ondorioz langilerien artean osatu zen konfliktibitatea, horrek kalean izan zuen ere tradukzioa, greba orokorrak, mobilizazio jendetsuak. Krisiaren testuinguru global latzaren erdian, Euskal Herrian bestelako indar batzuek ere mugatzen zuten gogorki gazteria politizatuaren jarduna. Errepresio eta ilegalizazio garaiak ziren. Garaiko gazte generazioentzat oso nabarmena zen ere Euskal Herrian bizi zen errepresio ziklo gogorra, segiren ilegalizazioaren ondoren, orokorrean gazte militanteak sistematikoki atxilotzean, torturatzean, persegitzean, kriminalizatzean zentratzen zena, Odei Iruretagoiena eta Maribi Ugarteburu, ikasle abertzaleakeko militante ohiak. Bai, testu inguru hau lertzeko hori gogoan dakaten gauza bat adibidez,
batxilergoan ginela, ez? Segi gazterakundea, ez? Terrorista izendatzekotan ziren. Eta hor gorenak emantzun epai baten 2007an, hasieran, eta justu terrorista izendatu zuten, definitiboki esango dugu. Urrengo 3-4 urteetan, 200 gora gazte atxilotu zituzten, segirekin lotuta, eta horietako asko jasan zituzten torturak, espetxea, eta gero epaiketak eta hori guztia, ez? Eta kontua da ilegalizazio estrategia orokor hori hamarkada batez luzatu zala, ez? Errez esaten da. Eta ondorioak izan zituen Euskal Herriko askapen mugimenduaren espresio eta jardun bide guztietan. Zan itomena, zan beldurra, zan transmisioaren etena, zan jardunbide politikoa espresio minimoetara kondenatua egotea, iaia errepresioaren salaketara mugatua, ala beharrez, ez? Eta horrek noski, belaunaldien arteko loturetan eta transmisioan ere pixu latza izan zuela esango nuke. Aipatutako errepresio, ez? Giro horrek eta neskerra abertzalearen eztabaidak eta guztiak ekarri zuen alabeharrez agian, baina ez gazte mugimenduan eta ikasle mugimenduan apaltze bat eta kaleko konfliktibitatean apaltze bat, eta horrek igual gerora argiago ikusten da, baina disonantzia moduko bat basekarren, ez, testuinguru sozialarekin edo aldi berean krisi 2008ko krisiak eta haren ondorioak gerota latzago ikusten ziren gizartean, ez? Eta batetik zegoen norabide hori eta gazte belaunaldietan sentitzen zena nahiko argi, modu nahiko latzean gerota okerrago biziko ginela, eta krisia pixkanaka ikusten zen etzela zerbait hain puntuala, baizik izaera sistemikoago bat edo zeukala, eta aldi berean, esandakoa, ezker abertzalearen bidea edo joan beste norabide batean erabat balizko bake prozesu bati begira eta borroka espazio horiek ahulduz. 60 urteko ziklo politikoa ixteko, ezker abertzaleak bake prozesua jarri zuen martxan. Bake prozesua eta estrategia aldaketa. Gara recoge hoy el último comunicado de ETA, una comunicación interna general que la dirección de la banda dirige a su militancia. En la comunicación, ETA reconoce que la decisión de dejar la lucha armada es de carácter estratégico y va más allá de un esquema meramente negociador. Testuinguru bat zan, ezkerra abertzaleen ingurun gauden jendeantzat oso eztabaidarako eta oso hausnarketarako momentua. Zergatik, 2011an ezkerra abertzaleak estrategia politikoz aldatzeulako eta irikitzealako ziklo berri bat, baina ziklo bat ez da ona gauza asko oso seguru edo oso emanda esango dugu, ezta? Estrategia aldaketak 2011an izan zuen abia puntua, eta urte batzuk iraungo zituen prozesu bezala ulertu behar dugu, ez? Azken finean, sintetizatu daitekena hainbat elementu politikotan, lehenengoa eta relevantea izan duzen borroka armatuaren amaiera, ez? Azken finean, Euskal Herrian, 60ko hamarkadan ireki zen ziklo politikoaren itxiera suposatu zuena. Ezker abertzalearen baitan martxan jarritako bi prozesu eratzaileak elkarrekin azaldu dira gaur Donostian. Euskal Herrian ireki den aro berrian, erronka berriei erantzuteko asmoa erakutsi dute biek. Zutik Euskal Herria oinarri hartuta asmo berak dituzte. Bai, zutik Euskal Herrian zehazte zala borroka armatuan amaiera eta estrategia politiko berri bat, baina oso modu abstraktu baten. Orduan horrek irikizun testu inguru bat eta momentu bat eztabaidarako, hausnarketarako eta galdera berrik inalizateko oso aproposazana. Eta horrekin batera, ezker abertzaleak hartu zituen nolabaiteko bi erabaki estrategiko, lehenengoa, aurreko urteetatik nabaritzen hasia zen, sozialismoaren edo iraultzaren nolabaiteko hortzimuga emanzipatorioaren erabateko alboratzea, eta azken finean auzi nazionala, bide interklasistatik ebazteko nolabaiteko autua, eta bestetik ere, nolabaiteko apustu instituzional bat egitea, orokorrean, enamaik izan zuen kale mailako presentzia eta izaera hori ere albo batera utzita,
hasiera batean urte horietan norabaiteko ilusio bat, sortzen saiatu ziren, gogoan izango dugu askok ere, Ernai, Gazte Antolakundearen sorrera, nolabait kontestu horretan eman nahi izan zela. Nik uste, orokorran ikasle mugimenduan bai, eta orokorran gazte sektoretan, bazeudela nolabaiteko sensazio bat, benetan estrategia aldaketak uzten ari zen, edo zekartzan ondoriena, 2011an sortu zuten EH Bildu. Estrategia berriarentzako plataforma instituzional gisa. Ilusio eta txalo artean. Giro nahasi horretan, ilusio antzestuaren eta miseria begibistakoaren artean, sartu zen belaunaldi berri bat ikasle antolakundean militatzera. Unai Segurola, ikasle abertzaleakeko militante ohia. Militatzen 2008 urtean hasi nintzen, 15 urte nitula, bai ikasle abertzaleaken eta bai Gazte Antolakundean, eta lehenengo urteiek izan ziren krisialdiek eragindako tiek, ezker abertzaleen ez dut aldaketien urtiek, eta beste faktore da asko marko zuna izan zen Gazte Antolakundeek jaso zuen errepresioa, eta nolabait koktel handi bat zeon, tentzila handikue, eztabaida handikue, eta hori bereziki reflejaute ikusi nuen behin unibertsia junitzenin. Gaizka Azketa, ikasle abertzaleakeko militante ohia. Unibertsitate mailan egiten zen lanaren gehiena, bazen erreformen edo dena delako legen aurka egin, eta baita ere unibertsitatera Euskal Herrian ematen ziren problematika eta gatazka ezberdinak eramatea. Eta hor falta zen iak Euskal Herrian hezkuntza mailan zeukan proiektu politikoa garatzeko eta eraikitzeko bide bat eta tresnak izatea. Aldi berean militantzia nahiko eskasa zen justu garai hartan. Panorami bastante zatik eta ondiko esan, alpagoitze beralde dizu joan, unibertsei beraldetik, ertaine beraldetik, idazkaritza bertzaldetik, eta eozer gauza kontsentsuatzeko zaitasun ondileak zeuden. Horren adierazgarri da baitare unibertsei behiek etze dela representauta idazkaritzan. Boloñaren borroka galdu berritan, errepresioak gogor kolpatuta, eta ordurako ezker abertzale ofizialak ikasle antolakundearekin zer egin ere etzekiela, ahulduta eta desantolatuta zegoen ikasle abertzaleak. Belaunaldi berri batek ordea aurrera jarraitu nahi zuen, eta 6. kongresua antolatzeari ekin zioten. Kongresu hartan eztabaida handiak izan ziren eta esate baterako horietako bat izan zen ea ikasle abertzaleak sozialista zen edo ez. Hartu zen erabakia izan zen. Ia ezkertiar iraultzailea da, baina Euskal Herria sozialista baten alde egiten du. Eta ia ezkertiar iraultzaile eta agian etorkizunean sozialista izaterako bidean prozesu ideologiko bat izanen du barnera begira. Eta hori izan zen modu ezberdinetan, urrengo urteetan, ia eragile iraultzaile izateko bidea irakizuen lanlerro bat. Bi postura zeuden kontrajarrita elkarri. Batetik ikuspegi estrategiko ezai erantzuteko formakutza mai io bertzala, analizita planteamendu propio ditu kapazia irabazi bertzala, eta planteatzen ditun praktikak estrategia bati erantzun bertzioela, buko egin behar genula porruka zueltuek alkarregine izlauta planteatzik zekarkilen porruka katienun ez ginen gai fruituek ateatzeko. Beste aldeatetik zeon jende hor ezarrizuna, estrategia erabakita zehola eta inbertzan ezala, praktika erakargarri egin jendie ekartzeko, oin modan hau baldin badago, horri helduta, urrena beste zozertengo, eta ez zeukela analizi eta zapropioa den beharriet, eta ikuspegi hauek txokatzen zen ez bagarriken ian kongresu prozesuen egontzin debatetan. Baizik eta zuguako prozesua izan ematen errein aldi berin, eta ane akordatzen ez, nola kritika antzeku egite ziren. Iak 6. kongresua bukatu berritan sortu zen Ernai. Ezker abertzalearen gazte antolakunde berria. Eta Lizarran, ezker abertzaleko gazteriak izango duen antolakunde berria sortu dute. Ernai du izena. Estrategia aldaketaren neurrira egindako antolakundea zen Ernai. Eta hasieratik egin zuen talka ikasle abertzaleakeko militanteekin. Horren adibide, iak beste antolakundeekin izan beharreko harremanak pentsatzeko unea. 2014-2015 urteen bueltan, asko izan ziren Ernairekin izan ziren erlazio formak. Zer gertatzen zen?
horietako askotan, iak ikusten zuen bere burua minorian, eztabaidatzerako momentuan, eta aldi oro bere autonomia defendatzen. Tartin zegoen gazte antolakundeekin eukibarreko harremana. Hor, bi ikuspegi kontragarri genituen gazte antolakundiek eta ikasle antolakundeko zuzendaritziek. Erneko zuzendaritzak esatezun, ikasle estrategie gazte estrategien barrun kokatze zala eta subordinazio bat eukibarko genukela gazte estrategiei eta gazte antolakundiei. Hau guk oso problematiko ikuste genuen, batipat ez geneuturako ez analiziek, egin beharreko tareak, ez planteatzen zen etorkizuneko problemak, berdin interpretatzen. Europako hauteskundeak heltzen dira, Bildu aurkezten da, iak ez du propaganda jarri nahi. Esate baterako, Europatik helduko delako 3+2 plana unibertsitateetara, eta badakigu, Bilduk hor alde egingo duela. Eta gainera, Europar Batasuna elikatu egingo duela zentzu askotan hauteskunde horiekin. Beste jarria badaukagu guk, eta uko egiten diogu propaganda jartzeari. Horre, talka asko sortzitu. Guk esate genuna zan, iako zuzendaritzatik eukiar genukela, bi aldekoen bidezko harremana konpartitzeko analiziek, konpartitzeko estrategiek eta erabakitzeko harremana alkarrekin nola egin, ze puntutaino bai, ze puntutaino ez, eta hola. Eta, ez eren prest hori onartzeko, bi bilera eta joan zan arren, iako idazkarile, baina gero bertan jasotako desplantie eta abarren ondoren, ikusita etxeola borondatei gure kritikak eta gure ikuspegie aintzat hartzeko, joatiei utzi zion. Horrek errez zituen, iako arduradun asko, iak bere bidea egin nahi zuen, eta geroz eta oztopo handiagoa ikusten zuen, gaztantolakundeak egiten zituen eskakizunetan. Kriston txistiek aguantau behar izan genitun, apostuek, zemat denbora aguantauko zuen iak, zeuken zorrakin eta liberal gabe, eta bar. Axola gabekeria burla bihurtu zen lehenengo. Burla, ordea, segituan bihurtu zen deserosotasun politiko. Gainetik kendu behartzen deserosotasuna. Akordatzen naiz, nola gainak kurioz izintzen Erneiko zedien bertan deitu dituztela, informazio pasatzeko guri, eta nola esplikau ziguen filtrazio moduneo gu iako postuatik kentzeko maniobra egingo zituen, eta argi biltzeko. Kasu bat nabarmentzearren, Bilduko hezkuntza arduradunak agindua eman zuen iako zuzendaritzako pertsona bat hortik kentzeko eta aldatzeko. Horrek egoera tentsoak sortu zituen eta azkenean lortu zen iakala nahi zuelako zuzendaritza zegoen moduan mantentzea. Ikasle abertzaleakeko zuzendaritzako kideek, baina antolakundearen militanteen babes osoa jaso zuten orduan. Eta horrekin eman zuten aurpegia gazte antolakundearen aurrean. Erneiko Mai Nazionalin orkestu zen, zanez nahi baldin badezue, ala usta baldin badezue, gu prez gaude gure puestu lahatzeko, baina gero hori esplikain beharko dezue, iako Mai Nazionalin eta iako militantzien esplikatu beharko dituzue, zuen erabakilek. Bidera garrile etzala ikusi zedenien, eta gainontzeko bidedanek itxita, ordun bai, 3 bilera ingenitun behaiekin korapilo hori askatzeko, baina bagoitze bere pozizio utzi zion eta horaxe gelditu zen. Eta nik uste lehengo aldiz harremana, orduan moztu zara ian eta gazte antorakundin hartin. Ordura arteko desadostasun guztiek, ordura arte agian, sentsazioak eta intuizioak zirenek, gorputza hartu zuten 2015-2016 urteetan. Sortuk egindako abian eztabaida prozesuan. Ezker Abertzalea zehon sartuta fase baten, eztabaida prozesu baten, abian prozesua deitu zitzaiona. Orduan horrek auspotu zuen baita ere gure belaunaldiantzat eztabaida eta hausnarketarako beharra eta gogoa. Ezker Abertzaleak aurrera begirako estrategia definitiboki isteko eta hor inguruan zeuden kritikak eta hildo kritikoak baretzeko edo isteko modu batean edo bestean eztabaida horiek egin zuen prozesu zabal bat
Abian prozesuan berriz ere nolabait plantatu ziren irizpide estrategikoak, estrategia aldaketarekin batera plantaturikoak izan ziren, besteak beste ez, auzi nazionalari nolabaiteko irtenbide autonomista bat egitearen planteamendua, ez, Euskal Bidearen eskutik etorri zena, bestetik hortzimuga iraultzailearen eta sozialismoaren nolabaiteko alboratzea, ez, bertan pisu erabatekoa galdu zuena, eta horrekin batera, ez, bide instituzionalaren nolabaiteko apustua, ez? Eta eztabaidak egia zaila dela simplifikatzea zertan oinarritzezian, baina bazeuden elementu zentral batzuk edo puntu zentral batzuk. Alde batetikan ikuste genu nola ezker abertzaleen bazeon joera bat gerotan nabarmenagoa zala instituzionalizazioa deitze geniona garai hortan, hau da, ordu arte sektore batek, gaur egun sozialdemokrata edo deitze jaunak, lortu zula olako bere tesi politikok gain hartzea ezker abertzalen barrun eta izala prozesu bat ematen ezker abertzalean historia guztia eta mugimendu guztia kristalizatzea edo bihurtzea mugimendu batez ere instituzional bat. Orduan joera horri aurre egiteko behar bat sentitze genuen, hau da, kaleko dinamika, herri mugimenduan dinamika, militantzia, horrelako elementu batzu balio gehiago emateko behar bat sentitze genuen. Ni akordatzen naiz, ez? Ikasantolakundeko gazte esparruko eta bestelako militante asko buru belarri aritu ginela, ez? Unibertsitaten iritsi eta lehenengo eztabaida horiek entzunda, geratu nintzen pixkat harrituta eta nire bozka pertsonala abianen abstentzioa izan zen unibertsitaten. Eta gero, aste batzuta, buelta batzuk eman da, herrin abianeko txostenai kontra bozkatu nion, ez da? Ulertu genuen, ez, estrategia aldaketa horren gauzapenari aurre egiteko, azken aukera gisa, ez? Baina aurkitu ginera norabait, bere emaitza da aurretiaz zehaztuta zeukan prozesu batekin, ez? Ikusi zen eztabaida horietan nolabait filak itxi zirela zentzu horretan, ez? Ze gertatu zen, gure belaunaldiantzat abian gutxi geratu zala, etzalako eztabaida erreal bat izan eta abianek jartze zituen marko eta kontzeptu ez aratago eztabaidatu nahi genula. Ordun, ia bihurtu zen olabait gotorleku bat edo aterpe bat belaunaldi guzti batentzat eztabaidak eta hausnarketak modu libreagon edo askeagon eman alizateko. Leku desberdinetan Euskal Herriko hainbat txokotan, gazte generazio berriek, ikasle kasunetan aurkitzu zutela, militatzeko aukera bat ikasle abertzaleaken, ez? Eta orokorran gainberan zetorren ikasle antolakundea, nolabait gazte generazio berriez, nutritua edo elikatua izan zela. Ordun, jarri genituen martxan, zenbait proiektu ordutik, edo esaten nuen gaur denik gure proiektu politikoa hezkuntzan eraikitzeko. Definitzen jutet nire hildo desberdinek, odotozte eskola kolektibuek, ere unibertsitatien propostak, 2015 inguruko ekimenak eta irakurketak. Eta, zigarren kongresuan erabakitakoa lurrera ekartzeko, bilgune prozesua abiatu genuen. 6. kongresuan itxigabe zeudenak argitzeko, eta belaunaldi berri baten eztabaida egarria asetzeko espazioa izan zen bilgune prozesua. Izan zuen bere garrantzia. Oroitzena ez adibidez, guretzat, importante izan zen, 2014an okerrez banaiz gauzatu genuen bilgune prozesua, zeinak nolabaiteko konpromiso iraultzaile hori gauzatu edo ez urmamitu zuen, ez? Hasi ginen, eztabaidatzen termino zabalagotan, hau da, hasi zan ez baian jartzen modu batea edo ezker abertzalean erreferentzia politikoa, definitzen genuen ezker abertzalea zala gure erreferente politikoa, baino ez zitula asetzen nolabait gure nahi edo behar estrategiko guztik. Oraindik ere, zilegitasuna ematen genion garaiko ezker abertzaleari, ez? Ikasantolakundearentzat erreferente politiko nagusi izateko, baina da, kontziente ginen, ez? Ezker abertzalean estrategiak iraultzarekiko zauzkan utxunez. Orduan baita ere hitz egitezan, beste sujetu politikoat sortuko balitz edo beste referentzia ema sortuko balitz, eztabaidatu inberko litzakela, ia zenen alde posizionatzen eta ze jarrera hartu beharko luken. Hau da, lehenengo aldiz esango genuke ez baian jarri zala, bai edo bai ezker abertzaleak izan martzunik gure erreferente politikoa. Gorpuzten ari zen hildo politiko iraultzaile batekin, eta horrek militanteen borondatea eta irudimena auspotuta, borroka eta proposamen berritzaileen laborategi bihurtu zen ikasle abertzaleak urte haietan.
Aurretik, unibertsitate garaian izan zen proiektua, erekuntzari begira izan zen Euskal Unibertsitatea. Gu unibertsitatean geundela, zegoen hilda proiektu hori, eta orduan guk forma eman bar genion unibertsitate mailan zerbaiti. Hortik atea zen, eta 6. Kongresuko ondorioen beharretatik baita ere, Herri Unibertsitatearen ideia. Dorleta Agiriano, kazetaria eta ikasle abertzaleakeko militante ohia. Iaren partetik, momentu horretan izaten ari ziren proposamen berrien barruan, oroitzen du nola 2014an izan zen, gaur egun Herri Unibertsitate bezala ezagutzen dugunaren lehenengo edizioa, Leioako kampusean, eta momentu horretan erabiltzen genuen ideia zen, herritik eta herriarentzat izango zen unibertsitate eredu bat praktikara eraman nahi genuela, EHUk eskaintzen ez zuen unibertsitate eredu bat, oroitzen du nola esaten genuen jakintza kolektibizatu nahi genuela, unibertsitatean jasotzen ez genuen eduki kritiko bat landu nahi genuela, modu kolektiboan, kolektiboki antolatu nahi genuela hezkuntza eta pixka bat hori guztia praktikara eramaten saiatu ginen, ez? Herri Uniak aukera eman zuen, iakoa ezen jende asko, Herri Uniari begira lanean jartzeko. Jende asko inplikatu zen, eta ikusi zuen bere lanak zerbaiterako balio zuela, eta ondoriak hortxe ikusi altzituela, ez? Eta, egia da, arrakastatsua izan zela lehenengo edizio hori, ez? Gogoratzen du nola, ia ikasgela osoak, joaten ginen elkarrekin, Herri Unibertsitatera, eta gainera, okeres banago 2015etik aurrera, EHUko beste kampus batzuetan, eta nupen ere, hasi ziren Herri Unibertsitateak antolatzen. Beñat Astiz, ikasle antolakunde sozialistako militantea. Gaur egun ere bideo horretan jarraitzen dugu. Nola honek sortzen duen unibertsitatean espazioat, ikasleriak ikasteko nola antolakuntzaren bitartez lor daitezken espazio batzuk non formatu eta non hausnarketa batzuk aurrera eraman, benetan interesgarriak zaizkigun terminoetan, eta igual unibertsitateak eskaintzen dizkizun espazioetan aurkitu ezin dituzun hausnarketa eta elkarrizketekin. Herritik eta herriarentzat, Herri Unibertsitatea sorkuntzatik hasi, iraultzaren hazi, elkarlanean bizi. Herritik eta herriarentzat, Herri Unibertsitatea. Eneko Carrion, ikasle abertzaleakeko militante ohia. Orain da 9 urte, Herri Unibertsitateak formakuntzarako eta hausnarketarako espazio moduan finkatzen ari zianean, Bilbao Unitikan saiatu ginen gaua pasatzen San Mameseko fakultatean. Ta dekanotzaren erantzuna argi izan zen. Polizia deitu eta banan atera gintuzten. Hortikan denbora atera, multa keldu zitzaizkigun, 700 euro pertsonako. Astelehen iluntzean, gure egitaraua burutzen ari ginela, errektoretzatik abisatu ziguten ingeniaritza eskolako zuzendaritzak ertzaintzari deitu ziela gu indarrez kanporatzeko. Mehatxuei aurre ginez, gu geurean jarraitu genuen. Horri erantzuteko, erabaki genuen antolatzia San Mameseko Herri Unibertsitate Nazionala, eta hori izan zen Herri Unibertsitate Nazionalan lehenengo esperientzia. Ikasle mugimendua berriz ere elikatuta eta indartuta zegoen. Proiektu berriekin eta indar berriarekin. Errepresioaren mamua sekula gainetik kendu gabe. Nik uste dut aipatzen ari garen testuingurua zela oso intensoa, ez? Bai jardun politiko aldetik, baina baita horren aurreko erantzun errepresio aldetik ere. Zeuden ere beste 1000 kontu kontra egiteko eta erantzuteko eta gelditzeko. Zentzu horretan, kanpainetako bat izan zen esate baterako unibertsitate mailan zenbait errepresio kasu biltzea, ertzaintza unibertsitatean irekita zeuden zenbait espediente eta kaleratze eta beste zenbait kontu bildu genituen eta protestak egin genituen horiek bertan bera uzteko, ertzaintza unibertsitatean esartzeko eta bar. Irakurketa honen bidez, bart egin zitzaigun desalojoaren harira, makina bat harripen eman. Garai hartakoak dira adibidez, San Mamesen izan ziren 2 herri unibertsitateen desalojoak, ertzaintzaren partetik, okeres banago 2016ko ikasle grebako kargak, bai Gasteizen eta bai Iruñan,
Leioako zeien kontrako auzia, Leioako kampusean ikasle mugimenduaren aurkako errepresia salatzeko mobilizazio batean atxilotu zituztelako eta gerora auzipetu, 40 urterainoko kartzela zigorrezkaerekin, eta garai hartakoak dira baita ere, Tolosaldeko gazteak kalean dinamikako kideek aurrez jasan zuten muntaia poliziala, Altsasuko auzia eta bar luze bat, Garai hortan, fakultatean sartzen ginela, ertzaintza sartzen zela kampusean, baina, istiluak edo zeudenean, pixkat, baina fakultatean babesten ginela eta ez zirela sartzen. Handik urte batzuetara, aukera izan nuen berriz ere unibertsitatea ezagutzeko, esan nahi dut 2016 edo. Eta gogoratzen dut askoz ere normalizatuago zegoela poliziaren presentzia egunerokoan, ez horrelako egun puntualetan, baizik eguneroko militantzian. Kasu horiek guztiek piztu zuten errepresioari autodefentsa izeneko dinamika ezaguna, 2017aren bueltan, dinamika hori mobilizazio jendetsu batekin amaitu zen Iruñean, eta egun horretan ere zaharrak berri izan ziren, poliziaren kargak, atxilotuak, momentuan bertan kartzelaratutako hainbat pertsona, eta gerora ikertuak izan ziren eta Madrilgo Auzitegi Nazionalean deklaratu behar izan zuten dozenaka gazte baita ere, Orduan, gaur bezala, poliziak jotzen du, baina politikari profesionalek ipintzen dute zorua. Adibidez, 2016ko ikasle greba batean gertatutakoen harira. Yo no creo que se criminalice a nadie, pero lo cierto es que Ikasle Abertzaleak protagonizó ayer unos disturbios en Vitoria absolutamente inauditos, ¿no? Cualquier reivindicación, cualquier reclamación de la índole que sea, siempre que se haga a través de la violencia, es una reivindicación que pierde cualquier legitimidad y cualquier sentido. Kriminalizazioa, ordea, lehenengoz, gero eta nabarmenago zetorren leku guztietatik. Alderdi guztietatik. En Euskal Herria Bildu rechazamos sin ningún género de duda los sucesos de ayer en Gasteiz. Pero del mismo modo no estamos dispuestos a suscribir una declaración institucional que criminaliza al movimiento estudiantil y obvia lo más importante de todo, que miles de estudiantes salieron a la calle a reivindicar un sistema educativo de calidad y la derogación de la LOMCE. Ezker Abertzaleko sektore gero eta gehiagotan nolabaiteko deserosotasun bat sortzen zuela, bai kale mailako konfrontazioak, bai edonolako errepresaliatuei babesa eman behar izateak, eta hori zen pixkat panorama. Gure belaunaldiak ikusi zu nola Ezker Abertzalea orokorrena izan instituzionalizazio prozesu bat ematen, edo joera bat zeon behintzat Ezker Abertzalean gerotan nabarmenagoa zana politika eta eragin esparru zentral bezala kokatzea estatuko egiturak eta estatuan instituziok eta politika guztia horren arabera antolatzea. Horrek jakina areagotu egin zuen termino nolabait apurtzaietan lanean ari ziren mugimenduen eta Ezker Abertzalearen arteko distantzia, baina esango nuke gaur egun ere hori etengabe ikusten dela, eta arrakala hori etengabe ikusten dela. Azken aldean, Bitokilesen edo falangearen aurkako azken protestetan ikusi dugun bezala, Ezker Abertzalea manifestari antifasisten aurka mintzatu denean, Eta gure kritika teorikoa zan horri, baina baita ere praktikoa, hau da, gure praktika politikoa norabidetu genuen ere bai, hortikan banatzea, jakin behar dugu, garai horietan oaindikan gure partetik ere etzegola olako estrategia politiko bat eta bideo horri estrategiko bat ondo definituta, eta orduan gure autua izan zan nolabait kaleko dinamika, mobilizazioak, konfrontazioak eta bar indartzea. Orduan sartu ginen garai batzutan kale dinamika asko zeona, mobilizazio asko zeona eta konfrontazio asko sortu zana. Justu testu inguru horretan ziren nola pilpilean hainbat eztabaida botere instituzioen inguruan, horiekiko parte hartzearen edo harremanaren inguruan, kale mailako borrokaren inguruan, kaleko konfrontazioaren inguruan,
Eta justu kontestu horretan zer etorri zen, EHUko errektoretzarako hauteskundeak, 2016ko udazkenean. Ikasle mugimendutikan, iatikan, baina baita ere beste eragile batzutatikan, sortu genuen dinamika orokor bat, inpugnatzezuna bai EHU, baina baita ere unibertsitatea bere osotasunen betetzezun funtzioagatikan sistema kapitalistan. Hau da, goatzen naiz, aurkeztu genunen mobilizazioi eta dinamika hoi, irakurketan aipatzezan azkeneko esaldi bezala azala ez da errektore hau edo bestea, unibertsitate hau eredu hau baizik, ezta? Eta zergatik termino apurtzaietan, aldarrikatzen zelako ikasbaldintzak hobetzeko borroka egin behar zela, baina aldarrikatzen zen baitare EHU-ren barne aparatuen bidez edo EHU-k instituzio bezala betetzen zituen funtzioengatik inoiz ezingo zirela ikasleriaren aldarrikapen horiek guztiz gauzatu, ez? Orduan, testuinguru hortan sortu zen ernaikin olako tirabira bat edo, esango dugu orokorren. Horitzen naiz, garai hartan, errektoretza hauteskundeetan beti EHUn egin bezala, ezkerra abertzaleak, bertako base politikoa, osatzen genuen antolakunden arteko mahai bat deitu zuela. Mahai horretan, akordatzen naiz, manifestazio horren aurretik, ikasle antolakundetik abstentzioaren aldeko proposamen bat egin genuela. Horrek suposatzen zuen, dinamika instituzional eta farsa instituzional horretan ez parte hartzeko, ez? Eta, oso deigarria izan duzen bertan hasiera batean, ezkerra abertzaleko sektore desberdinen partetik, izan bertako sindikatuen partetik, edo orokorran EHUn zen duen ezkerra abertzaleko referente politiko desberdinen partetik, oniritzia, edo babesa izan zuela, de hecho, astekoak ginen, abstentzioa aldarrikatzeko mobilizazio ziklo batekin EHUn, baina momentu honetan, ez dakit, golpe de korneta bat etorri zen, ezkerra abertzalearen partetik, eta zuzenean maiori eta abstentzioaren aldeko planteamenduari erabat ezestatu zuten, nukatu egin zuten. Pero en cualquier caso entendemos que cualquier persona, y en este caso, en la medida en que además es la única candidata que se ha presentado, debería de poder realizar su campaña con absoluta normalidad, ¿no? No intentar boicotear y rechazar un proceso democrático de elección a rector, o rector en este caso, ¿no? Hala ere, mobilizazion, konfrontazioan zan, istiluk eontzian, eta mobilizazioan ondoren, ernaikok etzian bate guztua geratu, eta distantzia ia eta ernaien artekoa haunditu intzan, ezta? Eta orduan banetzako mobilizazioi bai izan zan lehenengo adirazpen publiko bat bi antolakunden arteko harremanak etzeudela ondo eta distantzia erreal bat existitzezala. Militante belaunaldi berriek zentzua eman nahi izan zioten praktikan handitzen zioan distantzia politikoari. Galderak erantzuteko, ezinegonak argitzeko, formakuntzara eta eztabaidara jo zuten, behar vital gisa. Urte horiei buruzko kronika bat egin beharko bagenu, nik uste du derrigorrez nabarmendu beharko genukela garai hartan zegoen eztabaida etengabe, ez? Eztabaida giro etengabe hori, konfrontazioa, ideien arteko konfrontazioa, eta gainera, ezker abertzalea sistematikoki saiatzen zen bere kontrolpeko espazioetan eztabaida hori ukatzen edo nolabait mozten. Bertan zeun giroa zan eztabaida giro konstante bat, bazelako garaia hortako, ezta? Etzeon erantzun garbik, hau da, ezker abertzalen bueltan etzeon estrategia politiko garbi bat, testuinguru generala zan erreformana hezkuntzan eta mobilizaziona orokorren baita ere kale mailan, Espainian batez ere. Orduan bazeon, belaunaldi bat, galdera asko egiten izana eta erantzunak nahi zituna. Orduan intentsitatea handiko garai batzuk zian. Eztabaida horiek ere egin zuten bere bidea, ez? Ez forma naturalean edo ez kasualitatez, baizik eta gero eta jende gehiago zelako edo gero eta jende gehiago ginelako, beharra sentitzen genuenak modu zintzo batean eztabaida politiko horiek emateko eta erantzunak topatzeko, ez? Eta horretarako konpromisoa erakutsi zuen jende pilak. Zegoen formakuntzarako eta eztabaida politikorako eta militantzi eredu, bestelako militantzi eredu bat konprometitua eta sustatzeko nahi bat, ez? Eta bai guretzako nahiko harrigarria, ez? Zela ikustea, gu ohituta geunden hori erantzun dinamiketan ibiltzera eta militantzia oso ekintzaile bat edo ez egitera.
eta harritzen gintuen nola testuak irakurtzen ziren, eztabaidatzen ziren, ez? Marxismoaren inguruko testuak eta herri unibertsitateek, ez? Ze pixu zeukaten, ze eztabaida maila eta ze hausnarketa politiko egiten ziren eta ikusten zen pixkat zebilela, ez? Hor mugimendu bat, norabide estrategiko bat bilatu nahian edo nora ez garai batzuen ondoren. Unai Jimenez, ikasle abertzaleakeko militante ohia. Urte horiek guretzat izan ziren eztabaidez betetako zenbait urte, non eztabaidatzaz gain bala izan zuen konbentzitzeko eta autu batean berresteko. Argi eduki genuen konfrontazio estrategia bat zegoela ezker abertzalearen partetik, eta guk uste genuen eta konbentzituta geunden ia zela. Aukera bakarra ez, baina aukera bat eta bereiziko garrantzia zeukana Euskal Herrian aukera iraultzaile bat osatzeko. Momentu horretan, eztabaida hori guztia garatu ahal izateko, ezinbestekoak izan ziren hainbat espazio politiko, ez? Bai gaztetxeak, gaztetxen arteko elkargune desberdinak, borroka garaia da bloga, ez? Nik hori ditzen dut nola, borroka garaia da blogean testu bat argitaratzen zen bakoitzean, edo iruzkinetan eztabaida sortzen zen bakoitzean, nola irakurtzen genuen guztiok eta jarraitzen genuen guztiok, eztabaida politiko hori guztia ansia handiz, ez? Irakurri egin nahi genuen, formakuntzan sakondu nahi genuen, eztabaidatu egin nahi genuen eta bilatu egin nahi genuen zein zen momentu horretan egin beharreko apustu politikoa, ez? Guretzat, nik esango nuke hilala bizikoa zela, ez? Momentu horretan erantzun horiek topatzea eta guk horrela bizi genuen, ez? Hilala biziko zerbait bezala. Horatzen nahi nola, herria eta langile klasea ezberdintze genitun, ze ezberdintasun zegoen batan eta bestean arten, nola bereizi bakoitza. Eta ernairen barruan ere, seguruenik modu inkonstientean, baina sortu ziren horrelako espazio batzuk, azkenean eztabaida horiek garatzeko funtzioa, bai bete zutenak, ez? Adibidez, gazteraiki jardunaldia, egintzena Barainainen, gazte mugimenduak antolatuta, non hainbat lerrotan banatutako eztabaidak izan ziren, lanaren inguruan, errepresioaren inguruan, hezkuntzaren inguruan, iak okerrez banago unibertsitate komunista planteatu zuen proiektu estrategikoetako bat bezala. Tan ikuste dut, eztabaida horietan agerian gelditu zela, ez? Salbaezina zela, nolabait, hainbat postura politikoren arteko distantzia. Eta baten batek galdetuko du. Nola bizi zuten hori guztia, garai hartan gazte antolakundean militatzen zutenek? Aingeru Otxotorena, Ernaiko militante ohia. Gu garai hartan Ernai gazte antolakundeko militantea ginen eta gogoan du nola askotan hitz egiten genuen ikasle antolakundeak bizi zuen egoeran inguruan. Guk kasu horretan oso begi honez ikusten genuen bai haren jarduna eta baita aldarrikatzen ari zena ere, tare gehiago esango nuke. Gazte antolakundeak ere antzeko bidea hartu behar zuela iruditzen zitzaigun. Egoera berri horren aurrean ikusita bizi izan genuna izan zen batetik. Ia, ikasle antolakundeko militanteentzat ez ezik, gazte antolakundeko zein gazte mugimendu ezberdinetako militanteentzat ere referente bilakatzen hasi zela. Eta hala, Ernaik kongresu prozesua jarri zuen martxan 2006-2007an. Distantziak handiegiak ziren ordea, kongresuek behar duten batasunerako. Kongresu horretan bi ponentziak egin zuten talka, parez pare, batetik Ernairen zuzendaritzak aurkeztutako ponentzia zirtaka eta bestetik hainbat militantek geure kabuz aurkeztu genuen ponentzia alternatiba, Kantauri. Ernairen prozesuan gogoan dugu, ez? Garaiko militanteok, orokorran gazte esparru horitatik ponentzia propio bat aurkeztu zela, Kantauri ponentzia izenekoa. Kantauri ponentziak hain zuzen ere, estrategia sozialistero altzaile baten aldarrikapena egin zuen, eta proposamen estrategikoa, ez? Lehen aldiz maigaineratu zuen, ez? Kantauri ponentzia Ernaiko zuzendaritzak debekatu egin zuen, talde lokaletan eztabaidatzeko, baina militante askok geure kabuz edo inkluso talde lokal batzuek haien kabuz erabaki zuten Kantauri irakurtzea, lantzea eta eztabaidatzea, ez? Eta nik esango nuke Ernain parte hartzen genuen militante asko momentu horretan desbinkulatu ginela antolakundetik, ez? Eta hor zerbait hautsi zela, ez?
Gure psikologia politikoan eta militantean nolabait ondorioztatu zuen, beharrezkoa zela ezker abertzaletik kanpo pixkanaka antolakunde iraultzaile berri bati gorputza ematea. Amets Sarasua, ikasle abertzaleakeko militante ohia. Bueno, nik uste dut iritsi zela momentu bat, ezkera abertzalea bera konturatu zela, desagertzea zegoela uste zuen ia hori pixkanaka indartzen ari zela. Eta hortaz konturatzeak bultzatu zituela ordura arte iarekin edukitzen ali ziren jarrera erabat aldatzera. Eta pasatzen dira bizkarreman da bizitzatik, bai unietan ernahien bidez iaren funtzioak albezain beste mugatzen saiatzera, eta baita ere, iako idazkaritzan esku hartzen saiatzera ere. Zaitu ziren, berbideratzen gu konbentzitzen militantagoanak hartuz, zuzenan interbenituz eztabaida marko batzuetan, iaren markotara ernaitik agertuz hau eta beste planteatzera, eztabaida planteatzera. Ikusi zutenean, zu direla gai kontrolatzeko edo iaren iritzia berbideratzeko, hasi ziren euren markoetatik interbenitzen edo gure parte hartzea bultzatzen euren zenbait espazioetan. Eta ikusi zutenean ere ez direla gai, antolakundearen beraren aberak hartzen ari zuen norabidea kontrolatzeko, erabaki zuten baztertzea. Gogoan daukat besteak beste nola esplizituki hitz egiten zen, Ernaiko militanteek nola interbenitu hartzuten iako markotan, iaren jarduna nola baldintzatu liteken edo ziteken bereziki unibertsitateetan. Asier Mendizabal, Ernaiko militante ohia. Udako gazte eskola batzutan, unibertsitaterako B markoak osatzea proposatu zuten. Ernaiko militanteek bakarrik osatuko zituzten marko paraleloak. Ondoren, iako markotan interbenitzeko. Horrez gain eskualdetan ere konfiantzazko arduradunak izendatzen saiatu zian orduko Ernaiko egituretatik. Sortu zen olako formula bat B markoak deitze zitzaion, hau da. Zala asmoa marko batzuk sortzeko unibertsitatean Ernaiko militanteekin, zenbait gauza egin ahal izateko iak ez zituenak egiten. Orduan, goatzen naiz nola deialdi bat baino gehiago intzituen lehioan, eta B markoi eta azaltze ginen guztik edo praktikante denak ginala, ja ian militante ginenak, hau da, deitze zan Ernaiko militantzia guztia markoi eta azaltzeko, bilera hori eta azaltzeko, eta azaltze ginen bakarrak zian iakok. Gero maniobra gehiago egiten hasi ziren ezker abertzaletik. Kontrolpetik ihes egin zien belaunaldi berri batek, eta gogor bada ere berbideratu beharra zegoen. Maniobra horien artean, esaterako, Ernaiko hezkuntza arduradunen figura sortzea. Maniobra politiko eta organizatiboekin batera, mediatikoki ere saiatu ziren ikasle abertzaleak difamatzen. Hartu zuten garaian iako militante zan pertsona bat, haiekeko hurbila zena, eta Ernaiko hezkuntza arduradun izendatu zuten. Eta beraiek ala erabakita, iako idazkaritzan sartu zuten. Klaro, formalki bere funtzioa zen, bi antolakunden arteko lan banaketa pentsatzea, edo bakoitzaren konpetentzia mugatzean, baina iako idazkaritza konstiente zen Ernaiko hezkuntza arduradunaren funtzioa etzela geroz eta tentsoagoa ziren harremana goxatzea, ezpada komisario politiko baten lanak egitea, eta hau da berez ere egina etzela bi antolakundeen arteko lanak koordinatzea, eta berez ere egina zela Ernaik iaren egunerokotasunaren ezagutza zehatzago bat edukitzea, eta batez ere informazio hori bertan interbenitzeko erabiltza. Agente hauek egin zuten izan zelako, iaren aktibitate politikoa zapuztu modu konstiente eta aktiboan. Pentsaera oso errazu lortu daiteke, ez dugu kontrolatzea lortu, guazen ekiditera iak indar gehiago hartu dezan. Garai hartan, ian geundenok nola baiteko, ez dakite, intuizio politiko edo beharra sentitzen genuen iaren autonomia babesteko, gure antolakundea defendatu egin genuen orduan, ia defendatu genuen, baina ez nolabait korporatibismo bategatik, egin genuen sentitzen genuelako hori zela eta ia defendatzea zela politika iraultzaile bat egiteko aukera hori mantentzeko modu kasi bakarra, momentu horretan.
Gogoan dut ere, 2018 garren urte horretan, ikasle antolakundaren baitan zeuden ernaiko militante edo agente desberdinek, orokorrean ikasle antolakundetik, bertako gaitasun militantea, eta militantzia orokorrean ateratzeko eta ernaira pasatzeko saiakerak egin zituztela. Orduan bilera asko auki genituen momentu horretan, bereziki ondo gogoratzea 2018 garren urtean, ni Bilbon militatzen nuenez, ikasleok zorrotz dinamikaren sorrera. Egun batetik bestera, inork ezer jakin gabe, Bizkaiko ertainetako talde guztiek dinamika izena jarri zioten antolakunde paralelo bat edo eskema organizatibo paralelo bat sortu zuten ia barnetikan saboteatzeko asmoz eta beraien ezker abertzalearen linea politikoa txertatzeko ikastetxetan. Bereziki azte zaiak izan zian, barnetenzio handikoak, eta egia da ezker abertzaleak jokaldi horrekin ia blokeatzea lortu zuela ikastetxe askoretan eta militante askoren esfortzu handiagatik. Gerora, evidentemente, buelta eman zitzaion, bertako militante askok ikusi zutelako benetan estrategia mugimendu horren zentzu politikoa, atzean zeukan intentzioa ez. Garai horretan ikasleok zorrotz sortzen dute, eta ikasleok zorrotzetik hasten da prozesu moduko bat, gore ikasleon borroka deitzen dena, gore ikasleon borroka aktibatzen du kargatzen dituriko prozesu bat, eta horren emaitza da ikasleria martxan antolakundea, gaur egun lanbide heziketetan, bigarren hezkuntzan eta unibertsitatean antolatzen dena. Iatik eta iasetik orain, ikamarekin erroko ezberdintasunak ditugula uste dugu, izan ere haien antolakundeak estrategia reformista bati erantzuten diote plano guztietan, eta guk sozialismo iraultzailearen estrategiari erantzuten diogu gure eguneroko jardune, eta uste dugu analizitik eta baita eguneroko praktikan ezberdintasun nabariak eta kontraesan nabariak ditugula. Ernaik bere jarduna ziguenetan ez zuela zentratu hainbeste, bere proposamen politikoak nolabait lantzean edo esposatzean, baizik eta batez ere ikasle hartzearaken aurkako edo kontrako jardun politiko bat egitean, ez? Eta hori argi erazten dute, beraik egin zituzten maniobra politiko desberdinek, lehena izan zen, ibaetan nolabait eszenifikatu zuten, horako prentxarrekoa, zeinetan planteatu zuten, ikasle hartzearekin beraien harremanak hausten zituztela, ikasle hartzarakek egin zuen nolabaiteko aldaketa estrategiko baten arira eta bar, baina bateare ez, gerora egin zituzten bestelako mugimenduetan, gogoan ditut besteak beste, 2018ko otsailean okerrezo nago, ez, Samuel Pasandinek ikasle hartzaraken aurka egindako gutuna, edo gerora ez, ikasle hartzarakeko militante zaharrekin egin nahi izan zuten nolabaiteko gutun bat, ez, ikasle antolakundaren kontra, jende askoren ezeskoa jaso zuena, ez? Bai, iritsi zitzaidan niri email bidez olako testu bat eta proposatzen zidaten sinatzea testu hori. Testu horretan sinatzaileek esaten zuten ez zutela begionez ikusten antolakundeak hartzen ari zen norabidea. Mugimendu sozialistaren baitakoa. Nola deslegitimatzen zen eta nola zilegitasuna kentzen zitzaion belaunaldi berri bati, militatzeko grina horrekin zegoen belaunaldi berri bati, kanpotik esanaz iak zer egin behar zuen eta zer ezin zuen egin zilegitasuna kentzea momentuan militatzen ari diren eta erakunde bat zer da, espada momentuan hori eusten duten militanteen lana eta militanteen gogoa. Oinarrizko printzipioengatik ez dut egoki ikusten testu hori sinatzea, besterik gabe. Horri kentzea kanpotik prentsa artikuluen bidez zilegitasuna, gutxienez, bazen desadostasun bat edo pisteko modukoa. Garai bakoitzean eman behar dira garai horri dagozkion eztabaidak, garai horretan kide eta militante direnen artean, modu librean eta eztabaidaren ondoren erabakitzen dutena, beraien erabakia izango da. Eta guk horretan ez daukagu ezer esan beharrik. Gu ez gara beraien amatxo edo aitatxo,
politikoak. Ez horixe. Ernaik harremanak ofizialki moztuta ere, ezker abertzalearen partetik etzen ikasle antolakundearen kontrako dinamika gelditu. Kosta ala kosta gelditu behartzen, berdin zuen nola, baita lapurretak erabilita ere. Eta, bueno, ikasle abertzaleakek, kongresua egiten zuen bitartean, kongresu hau, azken kongresua egin genuen bitartean, bagon zen gertaera oso garrantzitsu bat, ezkerra abertzalearen partetik gure kontra, abiatu zuten dinamika guzti horren baitan, izan zela, erronda kaleko egoitzako lapurreta, Jokaldi burokratiko bat erabili zuela horretarako, Ze egoitzaren legezko jabeen izen aldaketa bat egin zuen, paperetan, sortuko hainbat militante jabe bezala izendatu ahal izateko. Eta horrekin batera gainera egoitzako sarraia aldatu zuen, alarma eta bideozaintza sistemak jarri zituen, eta ertzaintzaren laguntzarekin egin zuen hori, Bi eragileren artean konpartitua zen inmueble bat zen, edo pixu bat zen, alde batetik eguzki, bestetik ikasle antolakundea, eta eguzki taldekoek egoitza hori saltzeko intentzioa erakutsi zuten, eta gu azken finean egoitza horren kopropietario ginen einean, horren hausnarketa edo baloraziora pasa ginen, eta justo hasi ginenean egoitzaren nolabaiteko egoitzaren paperak errepasatzen, justo konturatu ginen gu erregistrora joan, baino aste pare bat lehenago, ezker abertzaleko militante batzuek egoitza izenpetuta zuen elkartearen zuzendaritzan aldaketa bat egin zutela, eta bertan ezker abertzaleko militante batzuk jarri zituztela, Eta, hau izan zen, momentu horretan, ia ahultzen saiatzeko eraso argi bat ezker abertzalearen partetik, baina militantek, nik uste dute, heldutasun eta indar handiz erantzun zutela, Agerraldi jendetsu bat egin zuten ikasturte horren hasieran, aldarrikatuz egoitzaren erabiltzaile historiko eta legitimoa ia bera zela, Hemen bildu gara, ikasle abertzaleak antolakundeko militanteak eta ikasle mugimendua osatzen dugun hainbat eragiletako partaideak. Bilboko erronda kaleko egoitzaren egoeraren berri emateko eta iaren momentuko militantzia zela. Eta hala ere, ikusita sortuk lapurretari eusten ziola eta ez zuela bere jarrera aldatzen, iako kidek azkenean euren kabuz berreskuratu zuten egoitza. 2019ko azaroan. Eta gaur egun ere, iak erabiltzen du egoitza historikoki izan den bezala. Iruditzen zait, ezker abertzaleak infantilismo handiz tratatu zula ikasle antolakundea, uste zula adierazpen publiko batzun bitartez, egoitza lapurtzea zerraura aldatuta eta txantxuio pare bat inda oso erresa izango zitzaiola, eta benetan uste zula, ume batzu ginalak ez genekila zeginan iten, eta pare bat mugimendukin halko zula ia ahuldu eta praktikamente irrelevantzia politikoa bultzatu. Baina nik uste dezula espero ikasle antolakundea garai hortan erakutsizun determinazioa eta erakutsizun borondatea hartutako bideakin aurrea jarraitzeko. Aitor Bizkarra, bertsolaria eta ikasle abertzaleakeko militante ohia. Gure Euskal Herri berde urdinak badauka alde gorrizka. Kantatu nion azkenengo aurrura iaren beraren historian, 37 urteko historian, ezer gutxi izango da. Baina nire bertsobidean izan zuen garrantzia egia esan. Hartzen zaituzte batzuk umetzat. Gainera bereziagoa izan zen are, hain justu garai hartan iaren 7. kongresu betean ginen, nire parte hartzen ari nintzen kongresu hartan eta hainbat asteburu pasata egin genituen, kongresuko edukiak prestatzen eta eta eztabaidatzen. Eta hain justu ere finalaren asteburuan kongresuko asteburu pasa tokatzen zen,
eta horregatik ezin izan nuen nik Gazteburu pasa hartan izan, eta nire lagun batzuek ere ezin izan zuten finalean egon, kongresuan zeudelako. Gogoan dut, 7. kongresu hori, oso kongresu intensoa izan zen, benetan importantea, eta nik uste, niri gutxienez, eta seguru ere garai hartako militante guztioi, asko markatu gintuela, kongresu harrek zeukan nola egiteko trascendentzia politikoak, ez? Desente infantilizatzen ari ziren ikasle abertzaleak egiten ari zen, ezker abertzalearekin egiten ari zen haustura estrategikoagatik, esaten ziguten egun bi ere ez dituzue iraungo, ezker abertzalearen kanpoan hotz egiten du. Eta egoera hartan indargarri txikia izan bazen ere, horrelako plaza baten 4.000 lagunen aurrean egiteak izan zuen, bere eragintxoa, ez da. Ezen izan ikasantolakundearen kongresu soil bat, baizik eta ikasantolakundetik harago, garrantzia politiko izugarria zuen kongresu bat izan zen, eta horrek, adierazpena izan zuen, adibidez, kongresu horren parte hartzen mailan, ez? Ni hori izen naiz, izugarrizko parte hartzea izan zuen kongresu bat izan zela, eztabaida nazional asko eman genituen, eztabaida nazional horietan jende pila batek parte hartu zuen, izugarrizko, ez dakit, importantzia ematen zitzaion bertan ateratzen zen tesi, ideia bakoitzari, horietako bakoitza zeuzkan ondorioei, eta batez ere, nolabait estrategia, sozialista erabiltzaile baten nolabaiteko bozeto bat osatzeari, kasu honetan hezkuntza esparruan, ez? Gero, barnea beida ere oso garrantzitsua izan zen, irekizulako espazio bat eztabaidarako eta hausnarketarako, ezker abertzalean influentziatik kanpo eta ezker abertzaleekin zerikusik eduki gabe, orduan izan zen oso aberasgarria, jende askok ehundaka gaztek parte hartu genulako eta oso ilusio asko piztuzuna. Kongresu horrek amaiera izan zuen Berrizarren egin genuen ekitaldi batean. Ekitaldi horretan, ikasle antolakundeak, egin zuen, Euskal Estatu Sozialistaren nolabaiteko apustu bat, eta orokorran, erreferente sozialista erabiltzaile bat, edo estrategia sozialista erabiltzaile bat osatzearen beharraren nolabaiteko aldarrikapen bat, ez? 7. kongresua garrantzitsua izan zen baita ere, nolabait maila simboliko baten edo mediatiko baten balima ofizializatu zulako ia eta erneen arteko haustura bat edo, eta iak bere egitezula estrategia sozialista, mugimendu sozialistara integratze zala. 100 militantek onartu zuten eztabaida asko eta handien ostean, baino aho batez, errainu ponentzia. Euskal Estatu Sozialistaren bide horri estrategikoa eta hildo iraultzailearen lehen zirriborroak markatzen zituena. Iraultzaren ernamuinak gorputza hartu berri zuen, 100 militanteren babesean. Atzera ezina zen jada. Izar Arrieta, ikasle antolakunde sozialistako militantea. Gu gaurkoz jardun hau dan aurrea eramaten nahi baldin bagea dela, garai baten batzuk dana eman zebelako ideia batzuatiken, proposamen iraultzaile bat benetan egikaritzeatiken, eta hoi zor dioula gaur egungean dana. Borrokak iraun dezan. Ikasle antolakunde baten historia. Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta.